Hurrengo baldintzak betetzen dituen zirkuitu pneumatikoa diseinatu. Zilindroa atzean egonda, M pultsadorea sakatzen dugun bakoitzean, 1.0 zilindroa muturreko posiziora aurreratzen da. Zirkuitu pneumatikoak diseinatzeko errazena, abstrakzio bat egin eta matematikako ekuazioak erabiltzea da. Zilindroak berdintasunaren ezkerrean jartzen dira, eta aurrera egitea nahi dugunez, gehi ikurrara jartzen zaio. Beraz, 1.0 gehi. Berdintasunaren eskuineko atalean, bete behar diren baldintzak egongo lirateke. Kasu honetan, zilindro atzean egotea eta M pultsadoreari ematea biak aldi berean eman behar dira. Eragiketa hori biderketa da. Beraz, horrela geldituko litzateke. M bider atzean egotea. Kasu honetan, A0. Goiko ekuazioaren zirkuitu pneumatikoa hau izango litzateke. Hemen dugu M pultsadorea, biderketa eraiketa aldiberokotasun balbula izango litzateke, eta A0. Beraz, M eta A0 aldi berean ematen direnean, aire konprimitua izango genuke hemendik. Eta bat balbula gehi posiziora aldatuko litzateke. Hau da, hau, hona etorko litzateke. Eta berez, aire konprimitua, zurtoina, zilindroaren zurtoina, ateratzea ahalbidetuko luke. B. Muturreko posizioan, denbora erregulagarri bat itxaroten du. Kasu honetan, ekuazioa T berdin A1 izango litzateke. Arrabolak beti berdintasunaren eskuinean jartzen dira. C atalari dagokionez. Denbora hori igaro ondoren, hasierako posiziora itzultzen da. Zilindroa itzuli behar denez, 1.0 minus jartzen dugu. Berdin T'. Aurreko ekuazio bien zirkuito pneumatikoa hau izango litzateke. Eskuineko parte guzti hau. T berdin A1 hemen dugu. Eta 1.0 minus berdin T' hau izango litzateke. Ikus dezagun nola funtzionatzen duen zirkuitu pneumatiko guztiak. Atzeko partean dago, A0 aktibatuta dago, eta beraz, M-eri ematen diogunean, aurreratze egingo du. Denbora bat igarotzen denean, aktibatu egingo da, eta zilindroa atzeratze egiten du. Denbora hau erregulagarria da.